Eta orain bai, hori, ongi etorri Bizkaiko Psikologi Elkargora, eta gaur hitzaldia ordu bete inguru gutxi gora bera iraungo du, eta hori, bukatu baino lehen tarte bat utziko dugu zalantzak edo iruzkinak egiteko, bale? Eta, bueno, gai hau interesgarria iruditzen zaigu, uste dugulako askotan, estimulazio kognitiboan, material formalegietan gelditzen garela, ezta? Eta eguneroko gauza simpleek, adibidez, karta joko batek, paseo batek edo margolan batek, balio terapeutiko handia izan dezaketela. Eta hori aztertu nahi dugu gaur, hori, nola bihurtu ohikoak diren elementu horiek tresna eraginkorretan. Eta horretarako, doktorea den Oiane Saez Atxukarro izango dugu gurekin, Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakasle laguntzailea da, eta Neurozientzia Kognitiva y del Comportamiento ikerketa taldeko kidea. Psikologian graduatua eta cum laude doktoretza lortu zuen Deustuko Unibertsitatean. Neurozientzian eta osasun psikologia orokorrean masterrak eginda, eta, bueno, esperientzia zabala du narriadura kognitiboa duten pertsonen ebaluazio eta rehabilitazio neuropsikologikoan. Bueno, Oian, eskerrik asko zure denboragatik eta gaurko gai interesgarri honetan izandako eskuzabaltasunagatik. Bueno, itxialdia zure esku dago eta eskerrik asko, nahi duzunean. Bale, eskerrik asko, Joselako aurkezpena. Bale, neuk ere prestatuta neukan olako aurkezpen bat, baina ja esan da guztia, hori neuropsikologian doktorea naz, neuropsikologa naz, eta orain momentu honetan lanean nau nupen, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, irakasle eta ikertzaile moduan. Orduan, bueno, presentazio hau eginda, aurkezpen hau eginda, pasatuko gara lehenengo partera. Baina, eskertuko dizuet, parte hartzen badozue. Bale, badakit agian, bueno, kamerak kendu dozue, ez da eserretatzen, baina zez galdetzen badut eta parte hartu nahi badozue, niretzat errezagoa da eta uste dut zuentzat ere izango dela dinamikoagoa. Baina gero egin aldozue gura dozuena, bale? Osea, superogitutan nau klasak ematera eta superogitutan nau hori galdera bat egitera eta ezerrez entzutera, orduan, ez larritu, lotzatzen basari edo, bueno, hori berdin da, bale? Baina, bueno, zeo zer, zango gura badozue edo parte hartu nahi baduzue, edo, osea, ez dekote arazorik, bale? Bale, lehenengo gauza, zer da narriadura kognitiboa? Badakizue, ez dakizue, ez dakitzen den zuen esperientzia, bale? Bueno, azalduko dut, bale? Hitz egin dugu orain, narriadura kognitiboaz. Noiz gertatzen da narriadura kognitiboa? Da funtzio kognitiboen gainbera. Vale? Hala nola, pues, memoria, oroimen arreta, hizkuntza, funtzio exekutiboak, oiek, vale? Zer gertatzen da, narriadura kognitiboa duten pertsonek eguneroko autonomia galtzen dutela eta eguneroko parte hartze horretan du eragina. Orduan, prozesu progresiboa da, aldakorra da eta pertsonalizatua da. Oso garrantzitsua da azkenengo hitz hau, bale, pertsonalizatua, zergatik, pertsonatik bestera asko aldatzen dalako. Bai? Bale, orain, estimulazio kognitiboa zer den ez dakit dakizuen, baina agian oso basikoa da edo ez zait. Orduan, azalduko dut dena den, zeo zer, hori, dudak badituzu edo, galdetu aldozue beti. Vale? Vale, estimulazio kognitiboa da, funtzio kognitiboak estimulatzeko prozesu hori. Bai? Arreta, memoria, hizkuntza, funtzio exekutiboak esan ditugunak, ja. Eta zein da helburua estimulazio kognitiboa egiten dugunean? Helburua da pertsonaren autonomia eta parte hartzea hobetzea. Bai? Super garrantzitsua eta hau askotan esaten dugu masterrean eta ez dakit ondo bereizten dan beti. Orduan, honekin geratu mesedez, ez da garrantzitsua justu gaur azalduko dudan kontzeptua ulertzeko, baina garrantzitsua da zer ingo dazue estimulazio kognitiboarekin edo. Estimulazio kognitiboa eta rehabilitazio kognitiboa gauza desberdinak dira, eta estimulazio kognitiboa eta entrenamendu kognitiboa ere gauza desberdinak dira. Vale, orduan, bereiztu behar ditugu hiru hauek. Bai, estimulazioa, rehabilitazioa eta entrenamendua. Pentsatuko dugu, hau fisikoa danean, ez kognitiboa, zein den desberdintasuna. Eta holan, ondo ulertuko da. Bale?
Errehabilitazioa noiz egiten da fizikoa? Osa, adibidez, orkatila apurtu dugunean. Bai? Super preciso. Orduan, zeo zer hori, apurtu gorkatila, juten gara errehabilitazioa, justu muskulu horiek lantzeko edo. Entrenamendua, noiz egiten dugu? Joaten ganean gimnasiora, muskulak entrenatzera eta fuerte jartzea. Eta noiz egiten dugu estimulazioaz, adibidez, paseo bat ematen dugunean, edo eskailerak hartzen ditugunean, igogailua hartu beharrean. Vale? Zer esan gura dago hau? Estimulazioa dela pizkat leunagoa. Bai, da, lehen esan dudana. Bale, autonomia eta parte hartzea hobetzea, baina ez dau funtzio espezifikoak entratzeko gauza bat. Bale, kognitiboan gauza bera. Bale, estimulazio kognitiboa da, pues adibidez egiten dana taldean, pertsona helduekin. Bale, pues egingo ditugu jokuak zailak direnak, bale, edo askotan esaten dut sudoku egitea batzutan ere olako gauza bat da, ez da oso profesionala, baina bueno, baliogarria da estimulazioa egiteko. Noiz egiten dugu entrenamendua? Entrenamendua gaitasun espezifikoak, osasuntzuak izan arren, indartu nahi ditugunean egiten dugu. Bai? Eta noiz egiten dugu rehabilitazioa funtzio jakin bat berreskuratu edo defizit puntual bat konpontzea dugunean helburu. Bai, errehabilitazio kognitiboak lesio baten ondorioz kaltetutako funtzioak berreskuratu nahi ditugunean egiten dugu. Ez dakit hiru hauek bereizten diren, bai ez, kenduko duzu mikrofonoa behintzat bai esateko, ez, Bai, bueno, pentsatuko dut, niretzako bai. vale, vale, ondo ulertu da, vale, guai. Vale, pasatuko gara orduan urrengo kontzeptuetara. Vale, zer da garrantzitsuena? Niretzat, helburua. Vale, helburua da garrantzitsuena. Batzuentzat estimulazioa dena, beste batzuentzat errehabilitazioa izan alda. Adibidez, esaten badizuet, ehun txanpon dituzue. Eta joango zarete zazpinaka kentzen. Hau da, ehun, kentzazpi, kentzazpi, kentzazpi. Batzuentzat, hori izan alda, guretzat adibidez, ondo gaudela, izan alda estimulazioa, baina narriadura kognitiboa duen pertsona batentzat, agian, hori justu errehabilitatu behar bada, errehabilitazioa izan alda. Vale? Hau garrantzitsua da gaurko, bueno, da ideia garrantzitsuena uste dut. Vale? Batzutan, hartu alditugula ariketa batzuk eta normalean errehabilitaziozkoak ez dirudienak eta horiek erabili. Vale, orduan, ikusiko ditugu normalean erabiltzen diren materialak. Vale? Hauek dira ezagunenak, vale, Esteve kuadernoak, Rubio kuadernoak, baliko materialak dira fitzak, kuadernoak, ariketa egituratuak. Orduan, bueno, hemen ikus ditzakegu ohiko material bat, kuaderno Esteve, fitzak, kuaderno tipikoen adibide bat. Normalean ni hau ez nuen erabiltzen errehabilitazioa egiteko, baina uzten nuen saioen artean, pertsona etxean egiteko, bere zaintzaileekin edo, vale? Ikusiko ditugu adibide, ohiko materialen adibide batzuk, vale? Adibidez, memoria lantzeko askotan erabiltzen dira zerrendak edo irudiak memorizatzea. Hau da, hitz hauek ditugu, hitz hauek irakurriko ditugu, eta gero estalduko dugu eta esan behar dituzu helduan. Perro, avión, naranja, árbol, taza. Vale. Gero hori estaltzen dira eta errepikatuko dituzue. Edo, irudi hauek ikusiko ditugu, gero hori. Jartzen da, doble fitxa por laina indikada, eta gero, borobildu behar dira, gogoratzen diren estimulu horiek. Vale. Adibidez, arreta neurtzu da, arreta lantzeko, adibide hauek ditugu ere. Bueno, rodee con círculo, las letras, 3 lugares antes de la A. Vale, hau ulertu behar da ondo, zeren justo ahora biliko dugu gero. Vale, orduan, ideia da hori. A ikusten badugu, borobiltzea, kasu honetan, D. Vale, 3 posizio aurretik dagolako.
Eta azkenik hizkuntza lantzeko. Vale, dira soik adibideak, esaldiak osatu, galderak erantzun, edo pues, adibidez. Pez, hasten diren hitzak idatzi da, pues, perro eta hoiek. Bai, edo kontzientzia fonologika. Zer da hau? Pues, jarri behar da, H eta O ateratzeko hojas. Ezagutzen dituzue material hauek? Ezakit, bueno, normalean ezagutzen diren, edo ezakit lan egin duzuen material hauekin. Bale, normalean material hauek super ondo dauz, baina oso erabilgarriak diren arren, batzuetan ez dute funtzionatzen nahi dugun moduan. Bale? Eta hori da hurrengo pausua, edo gaur azalduko dudana. Bale. Galdera nagusia. Zer bihurtzen du material bat terapia tresna? Hau da, materiala daukagu, baina noiz da terapeutikoa? Noiz da terapeutika gure helburua betetzen duenean. Bale, hau da, helburu terapeutiko bat bati erantzuten duenean, pertsonaren beharretara egokitzen denean, prozesua gidatu eta kontzentea izan behar da, eta eguneroko bizitzara transferentzia albidetzea, hau da, baliogarria izan behar da. Bale. Hau da, material bat terapia tresna bihurtzen duena da, gure helburua betetzen duen, ala ez. Gure helburua betetzen ez badu, material superona izan alda, baina ez da izango terapeutikoa. Bale, orduan, helburua lortzen dugunean, esan aldugu terapia tresna hori dela. Bale, hau ikusteko ditugu 3 kasu kliniko, bale? Hauek dira benetazko kasuak hori, izenak aldatu ditut, baina izan dira nire benetazko 3 paziente, bai? Orduan, 3 emakumerekin lan egin nuen, bueno, 3 hauekin, eta bakoitzaren egoera eta beharrak oso desberdinak ziren. Vale? Lehenengo biak, Anek eta Isabelek, narriadura kognitiboa zuten, baina sintomatologia ez zen sintomatologia bera. Horregatik, funtzio kaltetuen errehabilitazioa egiten genuen elkarrekin, eta hobeto mantentzen ziren gaitasunen entrenamendua egiten genuen ere, beste horiek ere indartzeko. Vale? Ane, astean, pilo bat aldiz ikusten nuen, bizpairu, errehabilitaziorako pilo bat dira, ba? Eta Isabel ikusten nuen 15ean behin edo. Eta Marisaren kasuan esku hartzea desberdina zen. Egiten nuena zen bereziki akonpainamendua, baina, bueno, adinagatik, bakarrik bizi zelako, estimulazio kognitiboa ere lantzen genuen. Gero ikusiko dugu kasuz kasu. Bale, lehenengo kasua, da, Aneren kasua. Zer gertatzen zen Anerekin? Oposizio itzela jartzen zuela terapia egiteko. Enpresa handi bateko goi kargudun baten emazte izan zen, vale? Eta bueno, horrek erakarri zion bizitza erosoa izatea, beti laguntza izatea etxean, bai umeekin, bai etxearekin, etxea kudeatuta zeukan beti erabaki garrantzitsuak hartzen zituen etxean, etxeko dinamika bere erritmoan edo kontrolpean zegoen beti, eta bizitza oso ona eta oso erosoa zuen. Vale, zer gertatu zen? Gero, egoera hori aldatu zala. Vale, familiarekin eta zaintzailearekin bizi zen, bere giroa zen super lasaia, super egonkorra, gustuko zituen Netflixeko filmak, karta jokoak, mai jokoak, vale, baina narriadura kognitiboa zuen. Ez zeukan diagnostiko zehatzik, baina, bueno, nire ustezan nolako dementzia baskularra edo. Vale. Zer gertatzen zen, bere ohiturak eragin zuen funtzio batzuk gutxi erabiltzea, pues, etxean beti zegoelako zaintzailearekin, gauza gutxi egiten zituelako, orduan, askotan ematen zituen ordu pilo bat telebistaren aurrean. Vale, orduan, zein zen arazo nagusia? Eguneko estimulazioa ez zela existitzen. Dena prest ematen zitzaion, baina, bueno, nirekin harreman ona zuen eta hasi ginen gauza hauek lantzen. Bai. Galdera da, zergatik uste duzue terapian zailtasunak agertu zirela? Eta zergatik agertu ziren? Bata, oso eroso bizi zelako eta autonomia eta kontrola nahiago zituelako. Vale, orduan. Lehenik,
hane ohituta zegoen bere nahiak beteta izatera beti, narriadura kognitiboagatik errazena zen ez ere ez egitea, eta horrela ere narriadura esen ikusten, zen oso frustrantea da horiek ikustea, bale? Pentsatu behar dozu oso zaila da aitortzea, ja ez garela gai nahi duguna egiteko. Orduan, normalean telebista jartza besterik ez zuen nahi, baina azkenean be horrekin kezatzen zen. Bale? Jo, asperduta sentitzen naz, ez dut ondo entzuten telebistan agertzen dana. Vale. Eta bigarrena da hori, autonomia eta kontrola. Ez zegoen prest inor zer egin behar zuen entzuteko. Orduan, agertzen nintzenean behetzean, esanez, bueno, hane, venga, ja ezin dozu telebista ikusi, nengo ditugu ariketa batzuk, normalean, azpila kesatzen zen. Gero egiten zituen, bai, baina askotan kesatzen zen pilo bat. Orduan, zer geratu zen egun baten, bi ariketa hauek egiten geundela, eta hor gertatu zen aldaketa, bale? Hau da, osea, gaur azaldu nahi dudana. Bale. Bi fitxa hauek ja ikusi ditugu lehenik, bale? Testu bat irakurri eta galderak erantzun, oda, tipiko egiten dana, bale? Testu bat irakurtzen da, eta gero oroimena lantzeko galderei erantzun behar dugu. Eta beste fitxa mota bat da arreta jartzearena. Fitxa batean, lehen ikusi eguna, letra guztiak estali, edo segiltasuna igotzeko, eren aurrean dauden letrak estali. Bale, hau da justu lehen ikusi eguna adibidea. Bale, zein da arazoa fitxa hauekin? Edo, zer egin dezakegu hau lantzeko, baina normalean hauek gustuko ez dituan pertsona batekin lantzea. Pues, askotan erraza da, zen, bueno, askotan baietzaten dute eta lan egiten dute, baina olako pertsona bat topatzen dugunean, zaila egiten zaigu hauek lantzea. Orduan, aldatu behar ditugu pizka bat. Bale? Lehenengo ariketa hori irakurtzarena eta galderak erantzutearena. Bale, esan dugunez ez, testuet irakurri behar da eta gero galderi erantzun. Zer egin genuen? Bera esan zian, olako gauzarik ez zuela egingo eta, bueno, ez zuela nahi, nintzela inor olako gauzarik bueno, behartzeko hola egiten, eta orduan esan nion, bale, baina telebista bai gustoko dozu. Eingo dugu gauza bat, pelikulak ikusiko dozu eta urrengo egunean, esango didazu ze pelikula, adostu behar dugu, eta urrengo egunean, pelikula horreri buruz hitz egingo dugu. Ariketarik gabe. Zer egin nuen? Pelikula bere ikusi nuen, kasu horretan izan zen Los Bridgerton, bale? Lehenengo saioa zegolako, eta justu hori, boom bat zegoen horregin, eta ikusi genuen lehenengo kapitula. Los Bridgertonen lehenengo kapitula bakoitza betzean, eta horrengo egun esan nion, bale, ez dozunez nahi ariketarik egin, eta lan gitzi egin nahi dozunez, soik itzengo dugu. Jaztarriko gara sofan, eta ingo dugu. Eta hasi ginen hitz egiten Los Bridgertoni buruz. Zer egin nuen? Galderak egin. Eta zer iruditu zaizu pertsonai honek? Eta zer egin zuen ez dakinon? Azkenean, ariketa bera, egin genuen, hau da, irakurtzearena eta galderak erantzutarena, baina beste modu batean. Bai? Bale, bigarren ariketa horrekin, zer gertatu da? Arreta jartzearen ariketa horrekin. Esan duan ez hori, fitxa batean, letra guztiak estali behar dira, edo zailtasuna egotzeko eren aurrean dauden letrak estaltzea. Bale, pues, bueno, jarri ditut bi kasuak, bale, bi adibideak ariketa beran, lehenengoa da estaltzea, eta bigarrena da eren, bueno, justu jarri dut, justu aurrean dauden letrak, bale. Eren aurrean dauden letrak estaltzea. Hau ulertu behar da, ulertzeko nola aldatu nuen ariketa. Vale. Hauek askotan egiten ziren eta aneren kasuan gainera oso garrantzitsua zen arreta lantzeko. Zeren oroimenean arazoak zituen, baina batez ere arazo larrienak zuen arretan edo. Orduan, olako ariketak egin behar ziren bai edo bai. Bai? Osa, lantzeko hori arreta mantentzarena, zen normalean ez zuen egiten eta ez zuen lantzen. Gainera ez zuen ondo entzuten, orduan eskusa ona zeukan, eta bueno, pizkat deskonexioa zeukan bere munduarekin. Orduan, hau landu behar zen bai edo bai. Guatean hau egiten geunden, eta esan zean, ez dut gura. Ja ez dugu egingo.
bale? Bueno, zuen parte hartzerik. Orduan, esan nion, behitu, egingo dugu fitxa, eta azken 5 minututan karta joko bat egingo dugu beti bezala. Ze normalean amaitzen genuen saioa karta joko batekin. Baina, bizpairu minututan, 5 minututan, saioaren azken minutuak amaitzeko egiten bere gustuko zen zeo zer. Orduan, esan nion hori, beti bezala, fitxak egingo ditugu eta gero kartetan arituko gara. Eta esan zian, ez, gaur ez, edo kartak edo ezer, osea, ez ditut fitxak egingo. Bueno, pues lehenengo idei izan zanez, venga, fitxa egin, mesedez, eta zerretu zan zuen, ez zuela fitxa egingo. Orduan, zer egin nuen? Esan nion, bale? Kartetan arituko gara, baina jokua neuk aukeratuko dut. Bai? Orduan, onartu nuen karta joko hori eitea, baina jokoa neuk aukeratzen banuen. Eta bai esan zian, bale. Lehenengo karta batzuk jarri nituen mai gainean, eta azaldu nion helburua zela ikustea nor bueltatu zituen kopa gehiago. Hau da, kopak hartu eta buelta behar genizio. Bale, gero esan nion, bueno, orain jokoa erraza izan danez, zailtasun handiagoa hartuko do joko honek. Eta orduan, karta guztiak hilaretan jarri nituen, eta jokoa zera zen. Nor lortuko ditu karta gehiago, hau da, kartak hartzen, arau simple batekin. Soilik hartu daitezke, kopen aurrean dauden kartak. Horrela, parte hartu egin zuen, materiala bere gustutara egokitu zen, eta estimulu eta erronkana nahikoa izan zuen bere gaitasunak lantzeko. Kontuatzen zarete, adibide bera dela. Hemen dela kopak estaltzea edo kopak bueltatzea, eta hemen da kopen aurrean dagoen karta hartzea. Bai? Azkenean, ikusten da ez? Kopena. Bale, azkenean, zer egin nuen? Fitxan landu nahi nuena, justu igual, landu kartekin. Berdin funtzionatzen dau? Ondo egiten bada bai. Bale. Baina, klaro, pentsatu behar dozu momentu horretan eta egokitu behar dozu. Osea, justu kasu honetan erraz esan egokitzea eta badakit beste batzutan, pues ez dela hain erraza. Baina, da ikusteko nola batzutan, pentsatzen dugu, soilik material profesionala erabili aldogula, eta ez da horrela. Bai, eguneroko gauzekin eratu aldugu ere gure materiala. Baina hori, pentsatu behar da, zer behar duen pertsona. Bale, hau da super garrantzitsua. Hori ez du esan nahi, edonorekin jolastu aldugula kartetara eta hori errehabilitazioa dela ez. Kasu honetan, arreta errehabilitatzeko fitxak geneuzkan eta soilik egin dugu olako adaptazio bat. Bale, lehenengo galdera badaukagu, bale? Nola bihurtu zen karta joko bat estimulazio material? Orain arte dudarik, bakarrik hitz egiten nagoenez, ez dakit ulertu dan, ez... Bale, pentsatuko dut hori dela dudarik ez zaudela, ulertu dozuela. Bale, pasatuko gara, bigarren kasura gure dira. Bale, bigarren kasua, Isabelen kasua. Gauza bera, lehenengo mango dizuet pizkat kontestua eta gero kontatuko dizuet, orain edo momentu hartan gertatzen zana. Vale? Isabel unibertsitateko irakaslea zen ingenieritzan eta bizitza oso aktiboa eta profesional izan zuen. Pentsatu behar dozue, momentu honetan izango ditu 85 urte edo, vale? Pentsatu, ze nivel izan behar zuen, orain 85 urte dituen pertsona batek, unibertsitatean lan egiten bazuen ingenieritza. Vale? Osea, momentu hartan esen bat ere normala emakumeak unibertsitatean lan egitea, gutxiago ingenieritzan. Vale? Orduan, zeukan nivela zan pasada bat. Vale? Orduan, oso aktiboa zan, oso profesionala, pentsamendu logiko eta eraza konpontzeko gaitasun sendoak zituen, baina bapatean
Alzheimer motako dementzia garatu zuen, eta orduan zailtasun oso handiak aurkitu zituen. Vale. Pasatu zen hori ingenieritzan lan egitetik, ba, batuketa edo memoriazko oinarrizko ariketak egitera, osea, oso zaila izatera, vale? Egiten oso zaila izatera. Orduan, horrek frustrazio oso handia eragin zuen eta parte hartze itzela eta hobetzeko motivazio handia zeukan. Bale, zergatik kontatu dut hau, zen oso garrantzitsua da ikustea, osea, kasu oso desberdina dela, bale? Aurreko kasuekin konpartuz hau oso desberdina da. Oso motivatuta zegoen hobetzeko, baina oso zailtasunak handia zituen. Gainera, nahiko, osea, normalean, ez da azkar ikusten nolako dementzia bat, familiarrek ez dute azkar ikusten, baina kasu honetan oso emakume inteligentea zen, eta orduan, eh, olako, bueno, trampak esango dut, egiten zituen bere akatsak familiarrek ez ikusteko. Orduan, konturatu zirenean, ja, zer gertatzen dela, ja ez zegoen, osea, ja, zailtasun itzelak zituen, bale? Orduan, bueno, frustrazio handia zeukan, eta parte hartze egiten zuen, osea, parte hartzea ondo egiten zuen, baina hori, bueno, etorri zalan nivel altu batetik, bere gaurko gorara arte. Bale, joko bat proposatu nion, memoria lantzeko, bale, joko klasikoa. Suposatzen dut, ezagutzen duzuela memory jokoa, bale? Da, aur joko bat, izan zen arazoa, baina, osea, hori izan zen, bale? Unibertsitate irakaslea zenez, adimen eta esperientzia oso handia zuen, eta jolas hau aur joko bat zirudien berarentzat. Bale, ideia, badakizu zen dan, ez? Karta guztiak dauz buelta emanda, eta atera behar dira binaka kartak, ia bikoteak egin alditugun. Eta, bueno, bikote egiten badozu, kentzan dozu, eta barra, bale. Hau argi erakusten du, materiala ez da nahikoa, zen hau normalean ondo funtzionatzen dau, baina pazientearen profila eta interesa kontuan hartu behar da. Ideia ona zanez, memoria lantzeko eta reta lantzeko, egin nuena zan. Hau, adaptatu. Bale? Bueno, zeratik agertu zen zailtasuna, horregatik, bale? Oso erraza salako, berarentzat, bueno, esen erraza. Oso zaila zen, berarentzat, baina aldi berean pentsatzen zuen aur jolas bat zala, eta ezke aur jolas bat da. Orduan, joku bera proposatu nion, arreta eta horimena lantzeko, baina berarentzat adaptatuta. Bale, orduan, memori jolasa hartu nuen, baina kuadro ospetsuekin egokitutako bertsioa egin nuen. Vale. Karta arrunten ordez, kuadro ospetsuen irudiak jarri nituen, beradinari eta kultura mailari egokitutako edukia, eta horrek bere duintasuna, bere ibilbide profesionala errespetatzen zuen, baina aldi berean kontuan hartu behar nuen bere maila kognitiboa. Vale? Hasieran ezin zuen ariketak konplexurik egin, orduan erronka mantentzen zen, baina, bueno, eskuragarri egin genuen. Vale, orduan, egin nuen las meninasekin, da beste kuadro hauekin. Vale, orduan, kartak, memori jolas hori, memori jolas horren parkatu kartak, eraldatu nituen, eta egin nuen aproposago berarentzat. Gainera gero karta hauekin beste joko batzuk egin genituen. Bale, adibidez, lotu behar dituzu kuadroak, izenarekin eta autorearekin. Bueno, kasu honetan hau da, Las meninas de Velázquezena, La Gioconda de Leonardo da Vinci eta American Gothic Grangutena. Bale, zergatik hau funtzionatu zuen? Ariketa bera salako, baina adaptazio bat egin genuen bere nivel kulturala mantentzeko eta bere pentsatzeko aur joko bat zala. Bai? Orduan, bigarren galdera badaukagu, nola bihurtu zen Velázquezen kuadro bat estimulazio material. Bai? Eta, bueno, orain arte dudak dauz, ez dakit ulertu dan, ez den ulertu. Bai? Bale. Bada.
Bale, eta hirugarren kasu klinikoa, Marisaren kasua. Bale, aukeratutako bakardadea. Orduan, e, gauza bera, aurretik, zer zegoen, Marisa filologian ikasia zen, eta hizkuntzak ziren bere benetako pasio. Bale. Naiz eta inoiz zuen hizkuntza irakasle gisa jardun, hori izan zen beti bere interesa, bale? Irakasle izatera. Eta bere identitatearen zati oso garrantzitsu bat. Zer dut zen, gero eskondu zala eta ja ez zuela jardun. Bale? Lan egin genuen momentuan, 85 urte zituen, alarguna zen eta seme-alabak atzerrian zeuden lanean. Vale, hau oso garrantzitsua da, bi parte horiek, alarguna zala eta seme-alabak atzerrian zeudela. Vale, etxean laguntza itzela zeukan. Garbiketan, behar pertsonaletan, sukaldaria zeukan etxean, vale, astean behin ilapandegira joaten zen, edo birritan joaten zen ilapandegira, orduan parte hori ere ez zuen bera egiten, gozaria kanpoan hartzen zuen egunero, baina oroar ondo zegoen. Baina seme-alabak hartu ziren batzuetan despiste batzuk zituela. Vale? Hau da, ez zeukan narriadura kognitiborik, baina bai ikusten zituzen despisteak. Orduan, larritu ziren, eta gurekin jarri zen kontaktuan. Orduan, seme-alabak ez zuten esku hartze intentsiborik nahi. Baina, bai gura zuten akonpainamendua jartzea. Hau da, astean behin edo astean edo amaustero, akonpainamendu hori jasotzea gura zuten. Bai ikusteko bueno, nola zegoen, emozionalki eta bai mantentzeko nivel kognitibo ona. Vale, orduan, hemen helburua esen errehabilitatzea. Bai, hemen helburua zen mantentzea eta funtzionaltasuna zaintzea. Bai, oso funtzional zalako eta hori mantentzea. Orduan, zein izan zen hemen arazoa? Bai? Zergatik agertu ziren segitasunak? Batez ere, seme-alaba gura zutelako olako akonpainamendua, baina Marisa ez zuen nahi. Vale? Lehenik eta behin, bueno, alarguna zan pare bat urte lehen alargundu zen edo lako gauza bat, vale? Eta bere zenarra hil zenetik esun inor gura bere albuan. Vale? Orduan, ez zuen konpainiarik nahi, berak azaltzen zuen bakarrik egotea bere erabakia zela, ez zuela inor behar, ez zela lagunekin batzutan ateratzen zen, baina ez zuela gura. Eta, argi esaten zuen, bakardade aukeratua bizi zuela. Baina, hori ez zegoen guztiz argi. Vale. Bestalde, ez zuen bere seme-alabentzat sama izan nahi. Hau da, ez zuen nahi haiek gainean egotea, larrituta egotea, autonomia mantentzea oso garrantzitsua zen berarentzat, eta zaintza edo laguntza gehiago jasotzea lotzen zuen mendekotasunarekin. Bale, neurri batean. Eta azkenik kognitiboki ondo zegoela zion, eta, bueno, egia zen, bale, bere burua gai ikusten zuen, eta ez zuen bere burua narriadura prozesu baten barruan kokatu nahi, ez zuelako behar. Orduan, bueno, hiru parte hori zauz, bale? Ondo nahu eta bakarriko gon nahi dut. Vale. Lehenengo ideia. Alargundu zenetik ez du konpainiarik nahi. Bakardade aukeratua bizi duela dio, nahiz eta hori guztiz argi ez egon. Bale, zer egin nuen? Ailegatu nintzenean. Esan nion, bale, ulertzen dut esaten dozuna, baina ja 5 saio dauz ordainduta. Orduan, 5 saio honetan, bueno, saietuko gara aprobetxatzen, eta gero hartuko dugu, pentsatuko dugu ia zer egin gura dugun, elkarrekin jarrituko dugun, edo ez. Baina 5 saio hauek bai egin ditugu, bale? Bueno, bai, venga, 5 saio hauek bai. Bale, proposamena esen laguntza bezala aurkeztu, baizik eta elkarrekin zerbait partekatzeko gonbidapen moduan. Orduan, poliki-poliki elkarrizketaren bidez hurbildu nintzen, bueno, esango dira, zer gustatzen zaizu, zer egiten dozu zure egunetan zehar? Kontatu nian ere, zer egiten nuen ni, zer gustatzen zitzaidan, bale, joan ginen hitz egiten hori. Zer partekatzen. Vale. Orduan, liburei buruz hitz egiten hasi ginen, bere interes literarioak berreskuratuz, bere eguneroko errutinak ezagutu nituen, noiz ateratzen zen gozaltzera, noiz joaten zen ilapaindegira,
nola antolatzen zuen normalean eguna, eta saio ez gain, batzutan ikusten ginenez, bi astero behin, batzutan WhatsAppa bidaltzen dio. Bai, kontaktua modu natural eta arina mantentzeko, zelan zauz, edo bihar dekozu, ez dakit, mediku joan behar zara, kontatuko diazu gero zelan joan da. Bai, orduan, joan nintzen pizkanaka bere rutinan sartzen. Denborarekin nirekin egotera ohitu zen, eta hasierako erresistentzia hori lausotzen joan zen. Eta presentzia zuen jada inposizio bezala bizitzen, eta laguntasun moduan bizitzen zuen, eta pozik zegoen. Vale? Bigarren ideia hau da, ez du bere seme alabentzat sama izan nahi, ez da haiek bere ere gainean egotea ere. Vale. Zer egin nuen diskurtso horrenatzean beldur handia zegoela ikusi, lehenengo gauza, vale? Psikologo moduan, zer azkenan psikologanaz, beldur horiek esplizituki landu genituen, zer ulertzen zuen berak sama izatearekin, zer irudi zeukan sartzaroaz, zer gertatuko litzakeen benetan laguntza gehiago beharko balu, eta kanpotik ikusita, bai, kognitiboki ondo zegoen, baina konturatu nintzen antsietate maila oso altua zuela. Bai? Oso larrituta zegoen, ez zuelako sama izan nahi, baina ez zuen momentu hartan izan nahi, ez da geroago, bale, sama izatearen beldur horrek hainbat jokabide saieste sortzen zituen. Medikura gitxitan joaten zen, bada espada zerbait aurkitzen ziotelako, edo lagunekin ez zen elkartzen, lagunak gaixotasunik buruz hitz egiten zutelako eta berak zuen holakorik entzun nahi, alegin handia egiten zuen ondo zegoela erakusteko, beraz, eskuartze hori bihurtu zen olako terapia bat, bale? Eta ezen soilik estimulazio kognitiboa izan. Antsietatea jaistea, kontrol sentsazio errealista bat berreskuratzea izan zen gure helburua. Eta pizkanaka, beldurroik izendatzeak eta normalizatzeak tentsioa gutxitzen lagundu zuen. Eta azkenengo ideia, bale, kognitiboki ondo zegoela zion, eta egia zen, baina zeo zer landu genuen ere. Bale. Balorazioan ez genuen narriadura nabarmenik ikusi, baina prebentziozko ikuspegitik eta bere rutinari egitura apur bat emateko, hainbat jarduera landu genituen. Adibidez, laguntza zeungan ez etxean erosketak egiteko, janaria egiteko, ez zuen ezer egiten, orduan. Esan nion, zergatik ez dozu, zure laguntzarekin, zergatik ez esertzen eta pentsatzen dozu, zer jango dut bihar eta nola egingo dut. Orduan, erosketak egiteko zerrendak egiten hasi zen, ez beharrezkoa zanako, baina planifikazio eta antolaketa aktibatzeko, irakurtza bere zaletasun handi bat zenez, irakurtzen zituen buruzko kritikak egiten zituen nirekin, benetazko kritikak, izan zen benetan plazer bat arekin hitzeitea, eta oroimena lantzen genuen horrekin, ulermena lantzen genuen, pentsamendu kritikoa aktibatzen zen, ere egiten genuen adibidez, agian batzutan zan dizea, jungo gara elkarrekin gozaltzera, eraten ginen gozaltzera, irakurtzen genuen aldizkari bat edo egunerokoa, eta kritikatzen genuen, zer pentsatzen dozu, ze adibidez politikako albiz bat bazan, pues, ze ideekin lotzen dozu, hau aurretik gertatu da, edo duela 20 urte holan gertatzen zen ere, vale, bere mailara egokituta beti, hau da, maila oso altura egokituta. Orduan, eguneko albistak ere eztabaidatzen genituen, orientazioa lantzen genuen horrekin, hizkuntza, arrazoiketa, vale? Baina beti ere elkarrizketa arrunt baten testu inguruan. Bai? Terapia zen, baina ez irudien terapia. Eta hau da, punturik garrantzitsuena Marisarekin. Vale? Ez irudien terapia lantzen genuena terapeutikoa bazen ere. Bai, orduan, naiz eta bera kognitiboki ondo zegoela adierazi, eta egia zen, gure lana esen narriadura konpontzea, ez zegoelako narriadura erik. Baizik eta gaitasunak aktibo mantentzea eta bere buruan konfiantza indartzea. Vale. Garrantzitsua, lortu nuen terapia hau etxean lasai egitea, ez inoiz. Zeratu nintzen, inoiz. Vale? Hondartzan pasatzen jarraitu genuen ia saioen 80%. Baina, azkenean, saioak egitea lortu genuen. Orduan, hemen daukagu azkenengo galdera. Nola bihurtu zen hondartzan emandako paseo bat estimulazio material.
Bale, ez dut adaia galetuko ja dudarik dauden. Bale. Eta pasatuko gara ondorioak ikustera. Bale, orduan, zeintzuk izango dira orduan gure ondorioak? Lehenengoa eta lehen esan dut, aurreratu naz, ezin da edozein material erabili. Bale? Hau ez du esan nahi, bueno, pazienteak zehotzer egin nahi izan pues jungo gara ondartzara. Bueno, kasu honetan funtzionatu zuen, baina ez du esan gura beti funtzionatuko duela edo beti egokia dela. Bale? Materialen atzean ezagutza ona egon behar da. Hau da, zer gauz erabiltzen eta zergatik, eta horrek zer egin izango duen, eta zer egin nahi dugun ari egon behar da. Bale, pertsona ezagutzea funtsezkoa da, hau ikusi dugu, baina horren atzean dago ezagutza pilo bat. Bai. Eta gero, bigarren ondorioa da, batzutan gauzak ez dira, espero bezala ateratzen, egokitu behar da, eta hori materiala pertsonaren beharretara eta gustura egokitzen dugunean, errazagoa izango da interbentzioa egitera. Vale. Eta, bueno, orain bai, amaitu goz, tala urden, ondo. Hemen bai, parte hartzen badozue, galderak egiten badituzue edo, pues eskertuko dut.